Bueno, ni orduan gizurra ematen badu ere gaztea nintzen. Eta unibertsitatean nengoen ikasten, hementxe, Euskal Herrian. Eta, bueno, holako gauza asko ikusten zian orduan, ez bereziki. Bueno, bai euskararekin lotuta, bai beste gauza batzuekin, baina niri euskararena gustatzen zitzaidan, gustatu edo, tiratu edo. Eta orduan banekien, nola, bazegoen gauza batu hau deitzen zala, eta euskara zala, eta Iruñan zala, eta punta nintzen eta joan nintzen, besterik gabe. Eta alaxe, behin agertu eta kitxo. Ez dakit, ez zer berezirik ez, nik gustora egon izan ez beti egun. Gustora sentio ez batetik, euskara da, hori gustatzen zitzaidan, baina ez hori bakarrik, beste giro bat zegoenan oso importantean niretzako nik beti esan dut, inoiz aipatu izan da hitzago, ez da, udala erakunde horizontala. Modu asko daude hori esateko, baina azkenean hori da niretzako guren berezitasunik handiena. Dala leku bat non danak garen berdinak edo esan gaitezken. Ez dago lako, unibertsitatean oso tipikoa da, eta gizartean gero eta gehiago, ez da. Orduan pixka bat trampa egiten zen, ez da. Baina dago lako jerarkia kontu hori, ez da. Badaude goikuak, erdikuak, bekuak, eta azkenian bizitza ematen dudala eskilera bat, ez da. Nun eta igo behar duzun gora, eta gora igotzeko beti zapaldu berozu baten bat, edo baten batzuk, eta alik eta gehienak, eta zenbat gehiago zapaldu gora gozoaz, tabar. Hori da ideia bat beti egon dana. Unibertsitatean oso sartuta dago, unibertsitatea hemengoan eta kanpokoan, esan dut nik ezagutu ditu denetan. Eta uegun berriz hori etzegoen. Eta hori niretzako oso ezaugarri importantea zen, ez da oso. Eta hori zertan islatzen zen, gauza askotan, baina batez ere giroan. Eta hori nik horri beti eman izan diot garrantzi handia. Eta orduan lasaitasuna eman izan dit horrek, jentea tratatzeko orduan, ez da. Eta behar bada horregatik sentitu nintzen gustora, lehenengo momentutik. Bai, formalki izan naiz, sailburu, eta gaur egun talde eragilekoa naiz. Lehenego ere izan nintzen, beste bolada batean, beste urte batzuk. Baina ez dira oso aldaketa importanteak. Egun ez dago, unibertsitatean erruntean, badago gauza bat deitzen dena latinez hitz dotore bat erabilita, cursus honorum. Alegia, zu joan behar zera postuak betetzen lehen esan dugun eskilera horretan, ezta? Eta postu bat, eta beste bat, eta hori da zure ibilbidea. Eta hor daukazu zure kurrikuluna, eta badakizu, ezta? Kurrikulum, kursus honorum hori danak, ezta? Egun ez dago hori, ez dago kurrikulunik, ez dago kursus honorunik. Pasatzen zara, eta bazaude hemen, bazaude hor, bazaudean, tokatzen den lekuan. Horretarako aukeratzen zaituzte, baina beti aukeratzen da bat aurrez prest egon behar dena. Eta dana ez da gora egotzea. Kursus honorum hori berez gora kadoan gauza bada, eta gu egun betzoaz bera ere, hemendik horti zabiltza. Orduan, ni beti ibilizan naiz historia zailean, ez gara sekula izan jente asko, beti saiatu izan gara biltzen, elkar ezagutzen, komunikatzen. Komunikazio oso importantea da bizitza honetan danetarako. Nik uste dut esango nukena gauzarik importantena bizitza honetan, komunikazioa dela, espadago hori, ez dago ezer. Orduan gu saiatu gara beti komunikazio hori mantentzen, eusten, hobeto edo okerrago, eta gero bakoitzari tokatu zaio lan batzuk egitea. Bai, historia zailean, edo gero inguman, ustaron, argitalpenetan, beti ni letretakoa naiz. Orduan beti bilizan naiz bat ere zintzietakoa, baina bat ere. Eta beti bilizan naiz olako paper hartien. Eta gero ja paperak etzian noin beste paper, gero ja ordenagailua zen, baina azkenean ordenagailua da paperaren metafora bat gauz askotan. Eta tokatu zizkidanak. Beste sekretu handirik ez dago. Inguma berez ideia oso erraza da. Eta lehen esan dugun kontu hori da, ez da komunikazioarena. Orduan, euskaldunoi gertatzen zaigu gauza bat, ez da, gutxi gara eta sakabanatuta gaude, maila guztietan gertatzen da hori. Eta pentsatzen dut ez guri bakarrik euskaldunei, oro har, gutxi direnei, beti edo bietako bat edo oso gutxi dira eta orduan trinkotzen dira, baina euskaldunak ez, euskaldunen erezitasun handien Euskal Herrian ez da trinkotzea, da sakabanatzea. Hori fenomeno soziolinguistiko bat da, edo soziala nahi duzu, eta badauka alde honek eta txarrak, ez da.
alde ona da, bueno, pues ez gaude isolatuta gizartetik, nahiz eta minoria bat izan, baina bestetik oso sakabanatuta gaude, ezta? Eta orduan behar dugu aurkitu moduak gure arteko komunikazioa areagotzeko. Eta orduan hori izan zen gauza bat, batez ere Iñaki Alegria eta bion artean, orduan nik uste dut, atera zitzaigun, edo nik uste dut ideia garbiago ziukala Iñakik beti. Eta nik gehiago dedikatzen nintzen, bueno, horri forma bat ematera. Berak Iñakik azkenean beti, badakizu ezta, informatikoak, zientziatakoa dira, hauek gauza garbiago ikusten dituzte. Letretakoa beti arazoak besterik ez dugu ikusten, pastel guztietan. Eta, bueno, hortik abiatu zen, ez da, orduan bildu ginen oraindik ere internet eta hori dana etzan existitzen, baina jatorrizko arazoa zen, bueno, gure arteko komunikazioa areagotu, ez da, orduan pentsatu ginen datu base bat sortu, datu base hori, bueno, mekanismo batzuk, arau batzuk ipini elkar ezagutzeko, partekatzeko gauza batzuk, eta abar, ezta. Eta horrek izan zuen alde tekniko bat, hasiera batean bazegoen arazo handi bat, ezta. Batzegoen batere dirurik, baina batere dirurik ez. Uste dut lehenengo ordenagailua ekarri zuela Iñakik, ez dakit oso ondo nondik, suposatzen dut, en fin, baina dana zen izugarri prekarioa, ezta. Eta hori euskaldunon beste ezaugarri bat, ezta, prekariotasuna. Beti gabiltza normalien gauza prekarioekin. Bai, ez da bakarrik euskaldunona, berriro esaten dut. Azken finean gu euskaldunak gara, baina euskaldunak europarrak gara. Ezagutza minimo bat badima daukazu munduan zelan dabiltzan europarrak ez diran beste batzuk, eta ez bereziki gutxi direlako, ez asko izan daitezke, baina ez daukate dirurik. Orduan beti izugarrizko prekaridadean dabiltza, ez da? Eta orduan imaginazioa zorrozten duzu, egiten dituzu gauza batzuk normalean burutik pasatuko zaizkizunak, ez onak, ez txarrak, ez nahi du, topo behar da bidea zerbaiten. Eta egiten duzuna beti, bueno, beti aldatzen dago, ez da? Ez du denbora askorik ematen gauzak asentatzeko. Eta ingumaren ezaugarri nagusia da, bueno, jatorrizko ideia hori pertsonen datu base bat dela. Gero eta gehiago munduan datu baseak atera direnean lotu izan dira produkzio zientifikoari, kurrikulunaren ideiari, eta hor produkzioa pilatu, badakizu grafika horiek beti gora markatu behar dutenak, ez da. Hori inguman beti oso sekundarioa izan da. Oinarrizko ideia da inguma pertsonen datu base bat dela. Horrek esplikatzen du inguma nolakoa den, bere alde honak eta baita ere, bere desberdintasunak beste munduan dauden beste datu basekiko, ez da. Eta, hori ere egia da neurri baten, azken finean, ez gara bizi uarte batean, bizi gara hori, Europan, bizi maila onarekin eta ezaugarri batzuekin, eta euskaldunontzat, euskararentzat hori nahi dugu, ez da. Orduan, egokitu behar gara. Baina, inguma hori besterik ez da, gero forma, azkenean, pantalla batean da, ordenagailu baten pantailan, momentu honetan pantalla zenguratuta bizi gara danok. Eta pantalla horretan agertzen dena nik uste dut sekundario dela. Ulertzeko zer den. Azkenean danak dira pantailak. Ez dakit hurrengo iraultza teknologikoa zein izango den, baina momentu honetan pantailen gizartean bizi gara. Eta inguma hori da, pantaila bat. Eta hor datuak daude. Eta mekanismo batzuk elkarren artean harremanetan jartzeko. Argitalpengintza klasikoagoa da. Edozein erakundek, ez dakit mundu danean, Europan mintzet, eta batez ere jakintzarekin lotuta baldin badago, jakintzaren behikulo naturala da argitaratzea, edo publikatzea. Publiko egitea, argitaratzea, antzeko gauza da. Eta hori normalean gure gizartean egin izan da paperarekin edo ahoz. Unibertsitate klasikoan, jakintza klasikoan, beti ahozkoa izugarri importantea zen. Beti. Joaten bagara Grezia klasikora eta bar, jakintza berez ahoz transmititzen zen beti. Pentsamentu bat, paper batean ipintzeat, pentsamentu horri traizio egitea zen, fosilizatzea zelako. Eta beti jakintza, berezko jakintza ahozkoa da. Hori ueuk asko mantendu du. Lehen berriro bueltatzen gara kontu horretara, komunikazioarena. Komunikazioa beti ahalik eta gehien aurrez aurreko izan behar da, gaur egun ja pantailan bitartez egiten da neurri handi baten.
Baina berezkotasuna, komunikazioarena hori da, ezta? Eta argitalpena berriz produktu sekundarioa da Europako jakintzan. Baina sekundarioa da klasikoena, ja 15. mendetik, nagusi izan dena, justu gaur egun arte. Eta oraintxe ari da aldatzen, guztiz. Orain bizi gara iraultza baten erdian, ezta? Orduan, argitalpen gintzan da edozein erakunde jakintzarekin lotuta dagoena, adibidez ueu, izan behar du zutabe handi bat. Eta hor, egin behar dena, inguman ez bezala, edo beste gauza batzutan ez bezala, askoz ere definituago dago guretzat eta edozeinentzat. Eta beti lotuta dago hitz gako batekin da kalitatea. Guk egin behar duguna da, euskaraz argitaratu, beste edozein hizkuntzatan argitaratzen den bezala, beste edozein hizkuntza da Europako gure inguruko hizkuntzak. Gaztelania, lehenengo eta behin, frantsesa, inglesa, eta beste batzuk antzerakoak izango direnak. Eta horiek egiten dutena, gu saiatu behar gara hori egiten. Eta hori da saiatzen garen egiten nuen, euskeraz egiten, baina gaztelaniaz o inglesez o frantsesez berdin egingo genuke edo oso antzera. Alde horretatik ez dago espezifikotasun handirik. Orduan, unibertsitate batek azken finean jakintza produzitzen du, eta produkzio hori parte handi batean idatziz egiten da, idazketa hori normalean paperean egin izan da, oraintxe arte, eta ueuk egin duena hori da. Eta ueuren barruan horren iparra definitzen duena, prozesu guztia beti izan da kalitatea, eta kalitatea bilatzea. Eta kalitatea zer den, kanpotik etortzen zaizu, beste edozein unibertsitatek prestigio omen duten horiek, edo prestigio dutenak, egiten dutena, guk ere hori egingo dugu, ezta? Eta hori errazagoa da zer den definitzea paperetan gabiltzan da, liburu batekin, argital, aldizkari batekin. Bestelako ikastaroak, jardunaldiak, datu baseak, inguma, beste guk egiten ditugun beste gauza asko, horretan askoz libreagoak gara eta askoz originalagoak, hori izan gaitezke. Baina argitalpenetan normalean originala ez da izan behar. Izan behar gara oso klasikoak, edo bintzet hori da nik daukadan ideia. Ez hemen argitalpenetan zer dagoen ondo, zer dagoen txarto, hori aspaldi dago esan da, eta hemen ez da asmatzen ibiltzeko margen handirik. Ueuk Euskaldunon komunitateari, Euskal Herriari ematen dio maila bat. Hori hasieratik ikusi da. Unibertsitate publikoa sortu baino lehenago, ja ueu basan, nahiz eta oso xumea, oso apala, en fin, eta baina ezaugarri hori baseukan, ezta? Behar genuela argitalpenetan kalitatezko liburuak atera. Eta orduan hasiera batean hori etzan hain evidente Euskaldunen komunitatean. Pentsatu behar dugu euskaltzale klasiko eskolentzat, beti Mitxelean aipatuko dugu beti, hori euskaraz argitaratzea, unibertsitate mailako liburuak eta bar, oso gauza sekundarioa zela. Eta bera Mitxelena baino lehenagokoei begiratzen badiegu, horixe, eta holakoei oraindik ere problematekoa zen, hori pentsatzen zuten, besterik gabe etzala egin behar eta kitxo, hori etzala baten importantea. Ueuk ekarri duena da ez da originala, ez du ueuk asmatu, hori Zaitegik ere esan zuen hori baino lehenago. Baina ekarri duena da, horri seriotasun bat ematea, hasieratik. Eta gero unibertsitate publikoa, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Deustu eta beste batzuk, daudenak azken finean berriro ere ez dute zer asmatu, baina nik uste dut ueuk markatu duela zentzu batean, hau egin behar da eta ondo egin behar da. Edo zer gauzak ez du balio. Eta ideia hori ez da, berez gurea. Zan dut, EHUk antzera egiten du, baina eske EHUk egiten du antzera, euskeraz, gaztelaniaz, inglesez, edo frantsesezko unibertsitateetan, berdin, ez da. Eta ideia hori da, euskeraz ere egin behar du hori, ez da. Eta ueuk hori hasieratik oso garbi eduki du, eta hasiera batean, joaten bagara 70etara, etzan gauza evidente bat, inkluso txillardegi batentzat ere, etzan hain evidentea, gogoratzen naiz, halako behin baten olako eztabaida bat esan genuela ueun horretaz, eta
etzan hain evidentea. Eta horretaz bat, detaile asko eman diteke, eztabaida luzea da, baina normalak garela. Euskara ez dela hizkuntza berezi bat, eta euskaldunak ez garela herri berezi bat. Hori da ideia, ez da? Eta orduan, bueno, egin behar dugu holako gauzak, ez da? Eta hori da argitalpenetan guk ekarri duen aportazio nagusia. Gero bestalde, urtean guk ateratzen dugu 12 liburu, eta 12 liburu, en fin, ezer da liburin garrantzitsu bat. Aste honetan, atera da liburu garrantzitsu bat, Bilbon abiatzen dela, Bartzelonan bukatu novela bat da, eta pelikula bat egingo da, eta milaka ale salduko dira, eta zer da liburu importante bat? Liburua irakurtzen dena asko. Hori beste eztabaida bat. Nik esan genuke Euskal Herriak, euskaldunok daukagun arazo handi bat, dala pentsatzea gure arazoak gobernuak konponduko dituela. Autonomia erkidegokoak, edo Nafarrokoak, edo Frantziakoak, edo Espainiakoak, edo beti baten batek konponduko dituela gure arazoak, ezta? Eta hori gizartean oso zabalduta dago. Ez dakit beste leku batzutan, Espainian mintzetu oso zabalduta dago, eta Euskal Herria Espainiako parte dan neurrian oso zabalduta dago, baita euskaldunen artean ere, ezta? Eta nik uste dut, euren aportazio handiena da pentsatzea hori ez dela horrela. Baina ez euskerarekin ez beste gauza askorekin, ezta? Orduan, gizarte batean, herri batean, gauzak aurrera ateratzeko, bizia izateko, eta ondo bizitzeko, eta hori da nahi duguna danok, ez da, ondo bizi. UEU bezalako taldeak, erakundeak, elkarteak egon behar dute. Maila guztietan, gauza guztietarako. Ez alabearrez gobernuaren kontra. Hori ere garai batean bazegoen ideia hori, ez da. Ez dut uste hori gaur egun neko ideia gainditua dela, edo ez da oso importantea. Baina pentsatzea gobernuak gure arazo konponduko dituela, gobernuak gure arazo asko konpontzen ditu. Baina gobernua bera bakarrik usten baduzu, edo sektore publikoa, edo nahi duzun bezala, hori herri batentzat, edo gizarte batentzat oso txarra da. Oso. Hortik etortzen dena, esaten da, hori da Sobiet Batasunean gertatu zena momentu batean, ez da? Tala bukatu zuten. Edo Francoren Espainian ere neurri handi batean hori gertatzen zen. Nunetan gizarte zibilaren alderdi antolatu bakarra Eliza Katolikoa zen. Orduan Espainian bazegoen estadua, estadu diktatorial bat goitibera, eta gizarte antolatu bakarra horren aldamenean zegoena, horren galga bezala zen, Eliza Katolikoa, ez da? Eta hori ez da bat ere onak gizarte batentzako. Eta hori begiratzen badiogu Espainiari, Espainiaren historiari hori berehala ikusten duzu, hori oso txarra dela. Ez egotea gizarte zibilean, ez egotea bestelako talderik, bestelako elkarterik. Orduan, UEUk egiten dien aportazio nagusia gure gizarteari, da ideia horretatik abiatuta. Eta gero, ideia horretatik abiatuta egiten dugu asko, egiten dugu gutxi, nik uste dut desente egiten dugula. Baina jatorrizko ideia da, pentsatzen baduzu, gobernuak ipiniko duela unibertsitate bat, eta gobernuak egingo duela hau eta hori, eta danako gobernua konponduko duela, eta dana gora gobere gobernua, hori gizarte batentzat oso txarra da, luzera hori da gizarte baten eriotza. Bat eta bestea lotuta daude, ezta. UEUk nik ezagutzen dudanetik beti ukidu bianka. Bi, ez bat, bi. Eta bata izan da, gure eginkizun historiko nagusia, guri zentzua ematen diguna. Eta hori da Euskal Unibertsitatea egitea. Eta hori oso gauza serioa da. Batzutan banalizatu egiten da, ematen du, hori oso komplexua da, oso urrun dago, ez da posible. Bai, behar bada, urrun dago, ez da posible, baina ez da posible orain. Baina hori da gure bezalako elkarte bati zentzua ematen diona, ez da? Eta horretan beti saiatu behar gara aurrera egiten. Baina gero hortaz aparte egunero bizi behar dugu. Eta egunero bizitzeko eguneroko problema konpondu behar dira. Eta bezalako elkarte batek egiten duena da, lehen esan duguna, ikastaroak antolatu, jardunaldiak, biltzarrak
argitalpenak, aldizkariak, jardunaldiak, eta hori gutxi gora bera mundu danean egiten dena da, ezta. Jakintza, biziri dagoen gauza bat da, edo ez da. Dago pelikula bat, oso klasiko horretaz, gaztelaniaz ikusiko genuen guztiok, edo gehienok, batzuk igual frantsesez eta beste batzuk inglesez, baina hori da El nombre de la rosa. Hor oso ondo ikusten da, oin dala gutxi eman zuten berriro telebistan, urtean behin gutxienez ematen dute, baina hor, pixka bat ikusten da, jakintza edo bizirik dago, edo komunikatzeko balio du, eta gizarte baten barruan txertatzen da, edo bestela fosilizatu egiten da. Eta hauek daukan bi hanka horiek, ezta? Bat zentzua ematen diguna da Euskal Unibertsitatea egitea. Horretaz hitz egin beharko genuke askoz ere konkretuago zer den eta nola egiten dugun hori, ezta? Eta gero bigarrena da, hortaz aparte, lortu behar dugu, benetako bizitza, akademiko bizitza intelektual bat antolatzea, ezta? Nire bizitza. Ez dakit, elkarte bada, hori besterik ez da. Eta orduan, edozein elkarte bezalako bada, gehiago gutxiago. Gero elkarte mota askotako daude, gaur orain Bilbon gaudenez gero, aipatu dezakegu, elkarte bat, bizkaitar guztientzat, gehienentzat oso importantea dela. Athletic Club de Bilbao, futbol taldea, ezta? Elkarte bat besterik ez da. Baina jente askorentzat bere bihotzian dagoen gauza bada, ezta. UEU ez da futbol talde bat, nire bizitzan bada, niko eta 10 bat urte baino gehiago indut. Eta orduan bada gauza importante bat nire bizitzan, eta pentsatzen dut batzuen, hainbaten bizitzan importantea dela zentzu horretan. Baina hori oso gauza personala da, eta bakoitzak ez dakit batari zergatik gustatzen zaion horren beste futbola eta zergatik sufritzen dituen partiduak ikusten, eta hori, alde batei fenomeno sozial bada, bestetik oso personala da. UEU baita ere elkarte bada. Eta nik uste dut, dala elkarte orain ja formalago jarrita, elkarte interesgarri bat da, baldin eta norbaitek nahi baldin badu bizitza intelektual bat eraman. Oso hitz potoloa da, baina ez dut ezagutzen besterik. Esan nahi dudana da, halako kezka minimo bat daukan batentzako, elkarte egoki bada. Beste batzu baino egokiagoa zentzu batean. Bat euskeraz da, klaro. Eta bi, hasierara bueltatuko gara, oso horizontala da. Hemen berez edo zer gauza egin daiteke. Gure azkenengo bileran, historia sailean, errepikatu genuen ideia bazan, hemen ideiak eukitzea oso ondo dago, baina gero nork eraman behar ditu aurrera. Hemen hau ez da, nik ideia bat daukat eta gero baten batek egin dezala. Horrek ez du funtzionatzen ez da. Orduan hori gauza hona da, edozein lekutan. Eta edozein entzat, gogoa baldin badauka, halako gaietan zerbait egiteko, gero UEU oso zabala da. Dana ez da historia, badago ere zientziatako jenderik. Eta, halako interesa daukanari, bere kezka horiek aurrera emateko moduko leku bada. Eta lasaitasunez eta erosotasunez, nik uste dut, guren ezaugarri nagusia zentzu horretan, beste leku batzuen aldean, eta oso markatua da lasaitasuna. Hemen ez duzu egin behar kurso sonorun bat, eta ez duzu zure kurrikuluna landu behar. Horrek ematen du, desabantaila bada, nahi bada, baina bestalde lasaitasuna ematen du. Segiten duzu benetan nahi duzuna, edo gustatzen zaizuna. Eta horregatik egiten duzu, ez daukazu aldamenekoa zapaltzen ibili beharrik, ez da. Eta hori unibertsitatean gaur egun, eguneroko gia da, baina lehen behala zan. Unibertsitatean berez, unibertsitate guk ezagutzen duguna, azken 100 urtetan, azkeneko 50 urtetan behar bada, sortu den unibertsitate, masa unibertsitate hori,
Martxa unibertsitatea oso berria da, dauzka 60 urte, asko jota. Lehenago ez, lehenago unibertsitatea guztiz elitista zen. Hementxe bertan, ere Euskal Herrian bertan, bazegoen bat, Deustu zen unibertsitatea eta bazeuzkan 500 ikasle. Gehiago ez. Gaur egun 500 ikasle zer dira. Gero unibertsitatea Europan mundu danean bihurtu zen masa fenomeno bat. Eta horrek ekarri zituen, nola gizarte kapitalista batean bizi gara, elkar jateko behar handi hori. Eta hori oso estresantea da, nik uste dut, jente gehienentzat. Batez ere, nik ikusten dut gaur egun jente gaztea unibertsitatean guztiz estresatuta. Baina guztiz, hori ametsgaiztoa da. Gure nik gaztea nintzenean ere ala zan, baina nik uste dut etzala horren beste ere. Eta orain dela 60 urte etzan nola inundik inora. Unibertsitatean guztiz gauza elitista bat zen, oso jente gutxi joaten zen, eta oso jente gutxi zen gustatzen zitzaion arregotea, eta uste dut, beste gizarte bat zen, ezta. Eta gaur egun bizi garen presio handi hori izateko nola da, olimpiadatako altius, titius, fortius, pues ez dakitan bizkorruz edo eta gizela esan, ez da? Baina hori unibertsitatean neko gauza negargarria da, baina hori eguneroko gia da, baina hemen eta bazter guztietan. Eta gainera trasladatzen ari da, gainera tamalez, unibertsitatetik bigarren hezkuntzara trasladatzen ari da, lehen etzegoen hori. Inkluso lehen hezkuntzara, ez dakit, ailegatuko da martxa honetan, leku batzutan dirudinez ailegatuta dago. Mutiko neskatilak 10 urtekin entrenatzen dituzte onenak izateko. Hori begiratzen badugu pixka bat historian, sekula ez da gertatu. Fenomen hori oso berria da. Eta ez dut uste bat ere ona denik. Eta hori bintzetu egun ez dugu.